Bermeotarrek euren maskota kalera ateratzeko aukera berria dute, izan ere Bermeoko udalak txakurgune berria ireki du, herritarrek euren txakurra gune honetan libreki ateratzeko. Espazio honek gutxi gora bera 1200 metro kuadro ditu, ezitua dago animaliak eurak solte ibiltzeko. Ordutirik ez da ongo eta jabeek instalazio hau 24 orduz erabili ahal izango dute. Honen bestez, udal gobernuak agintaldi hasiera markatu zuen helburuetako bat bete du, txakurgunea irekitzea alegia. Guztira 73.064,46 euro inbertitu dira, eta bertan piknik maiak, iturria, sakarrontziak eta txakurrentzako agility jolasak daude, salto egiteko esiak, tunelak, igarobideak, eslaloma. Naiz eta txakurrak solte egon ahal izango diren, txakurguneak bere arauak ditu. Animaliak identifikatuta egon beharko dira eta euren txertoak eguneratuta izan beharko dituzte. Gainera, kontrolatutako txakurrak baino ezingo dira sartu. Segurtasuna dela eta umek eta txakurra arriskutsu edo gaixoek sarrera debekatuta dute. Gainera, kalean bezala animalien gorotzak bildu beharko dira. Noski, txakurren kontrako tratu txarrak erabat debekatuta egongo dira eta animalien ardura jabeena izango da beti. Instalazio berri honi esker, Bermeotarrek zerbitzu berria dute, bizikalitatea hobetzen lagunduko duena.